Kaixo, ongi etorria. Orain, bi problema egingo ditugu gai honekin lotuta daudenak. Lehenengoa, mendizalei buruzkoa da, eta oraintxe bertan azalduko zaizue problema idatzia. Irakurtzazue mesedez bi aldiz. Irakurriko zenuten, eta lehenengo pausua da datuak jartzea. Alde batetik, zer galdetzen diguten, eta bestetik, zer dakigun. Eta gero ikusiko dugu, prozedura nola egiten den. Galdetzen digutena da, eta nik hemen dut problema, bi, batetik, jartzen du, mendizale kopurua zen den, mendizale kopurua, ez dakigu, zenbat diran. Eta bestetik, galdetzen digute, bigarren galderan, zenbat eserleku dauden utxik. Eserleku. Utxe, kopurua. Hori ez dakigu. Baina, zer da orduan dakiguna? Badakigu, gozaltzen dula zortzinaka, orduan zortzinaka gozaltzen dute, bazkaltzen dute 12naka, eta afaltzen dute 15naka. Bestetik, esaten digutena da, 3 autobusetan etorri direla, 3 autobus, eta autobus bakoitzean 56 aurki daude. Beraz, hau bai eta ezakegu, zenbat aurki dauden guztira, 56 bider 3, ezta? 56 bider 3, 178 aurki daude guztira. Bueno, hau da, gu dakiguna. Orain, prozedurarako. Zer egin barko dugu? Bueno, datu bat behintzat, hemenik ata ezakegu. 178 baina gutxiago dira. Ez dakigu izango dian, 100, edo 80, edo 115, edo dian, baina 178 baina gutxiago. Eta bestetik, nola 8naka, 12naka eta 15naka jartzen diren, izan behar du hauen multiplo bat. Oda, zenbaki bat, 15naka denez, 15ekin zatitu daitekena, 12ekin zatitu daitekena, eta 8ekin zatitu daitekena. Eta horrein deitzen zaio, multiplo komun txikiena, 8rena, 12rena eta 15rena. Orduan, lehenengo gauza, kasu honetan egin behar duguna da, deskomposatu. 8a, 2, 4, 2, azkarren joan ja. Bat, orduan, 8 da, 2 berriru, 12, 12 da, zati 2, 6, zati 2, 3, zati 3, bat. Orduan, 12 da, 2 behar 2 bider 3, eta 15 da, irukin egiten dut, bost, bat, 15 da, 3 bider bost. Multiplo komunetako txikiena hartu behar dira. Biderkagai guztiak, horren dira, 2, 3 eta 5. 2, 3 eta 5. Eta berretzaile handienarekin. Horren, 2aren berretzaile handiena, honek du, 2 berriru. Kalkulatzen dugu, eta egiten dugu. 2 bider 2 bider 2, 8. 8 bider, ingo du, bostekin. Erresago dako. 8 bider bost, 40, eta atatzen dena bider 3, 120. Beraz, 120. Erantzun dezakigu orain. Zenbat pertsona daude? Mendizaleak izango dira, 120 mendizale. Eta B, bigarren galdera. Zenbat eserleku daude utxik? Horan, 120 mendizale baldin badaude, eta 178 aurki, inbarko nuke 178, ken 120. Eta atatzen ezkigu, 48. Beraz, 48 aurki. Utxik daude, Utxik. Eta bizango izateke, lehenengoa. Bigarrenarako, oraintxe hasiko gera, eta problema baserritar batena da. Orduan, irakurtzen zuten mesedez 2 aldiz, eta saiatu ez daitezte egiten. Eta ikusiko dugu, ondo egin dezuten.
irakurri dezute, ezta? Eta badakizute nola egin, goaz ikustea asmatu dezuten edo ez. Dugu baserritarra eta goaz ikustea ze galdetzen diguten. Lehenengo, galdetzen diguten da, galderan, ontzi bakoitzean zenbat arrautza sartuko dira. Orduan, zenbat sartuko dira, jarriko dugu, ontziaren arrautza kopurua. Ulertzen da, ontzi bakoitzaren arrautza kopurua. Eta bigarren galdera izango lezake ontzi kopurua. Ontzi kopurua. Zenbat ontzi behar dugu. Edo behar ditugu. Eta horren, goaz ikustea, zer dan dakiguna? Dakiguna da, 120 arrautza gorri ditugula, 120 arrautza gorri, eta bestetik 72 arrautza zuri. Hau ditugun datuak. Argi dagona da, baldin baitu 120 arrautza gorri eta 72 arrautza zuri, egin barko da, banatu egin barko dugu, eta ontzitan jarri. Ontzitan jarri behar badugu, zatitu egin barko dugu. Hau da, 120 zatika egin, baina honen zatiak, eta honen zatiak berdinak izan behar dute. Ontzi guztiak berdinak izateko. Hortarako, behar duguna da, zatitzeire, komun handiena. Zergatik, basan digutelako, arrautza kopuru handienak sartu behar ditugula. Horra, zatitzeire komun handiena, 120-rena, eta 72-rena. Horra, 120 deskomposatu behar dugu, eta 72 deskomposatu behar dugu. 120, zati bi, 70, zati bi, 30, zati bi, 15. Horren, irukin egingo dugu, 5, bat. Eta 72, bikin, izango zake 36, bikin, 18, bikin, 9, irukin, irukin, bat. Eta bukatu dugu. Eta horren izango zake, 120 da, bi ber, bat, bi, iru, bi ber, iru, bider 5, eta 72 da, bi ber, bat, bi, iru, bider, iru, berbi. Orduan, zatitzaile komuna handiena izaten da. Hartu behar dira, komunak bakarrik, bi eta iru ditugu, bi eta iru, eta txikienarekin. Orduan, bi berriru, orduan bi berriru da. Eta iru, eta hemen iru berbi, iru da. Izango ezake, bi bider bi, zortzi bider iru, 24. Orduan, hori kalkulatuta, bakigu, 24 naka jarriko ditugula. Orduan, 24 naka jarriko ditugu arrauntzak. Eta bestetik, galdetzen digute, ontzi kopurua zenbat behar ditugun. Orduan, egingo duguna da, 120, zati 24, 120, zati 24, eta 72, zati 24. Hau da, modu bat. Gero guztiet beste modu ere bai. Orduan, 120, zati 24, jarriko dugu 5 da, 5 bider lau 20, 2 bururako, 5 bider bi 10, eta 2, 12. 5. Eta hemen, jarriko dugu iruna. Lau bider iru 12, bat bururako, 3 bider bi 6, eta bat 7. Iru. Orduan, 5 behar ditugu, arrautza gorrientzat, eta 3 arrautza txurientzat. Orduan, 8 ontzi behar ditugu. 5 gorrientzat, eta 3 zurientzat. Beste aukera bat ere badago, egitea. Multiplo, zapakatu, zatizare komunaldena hau baldin bada, kentzen dut hau, eta kentzen dut hau. Ze gelditzen zaizkit, horrelako 5 eta horrelako 3. Hau da beste modu bat egiteko zatiketarik egin gabe. Eta bi problema hauekin ikuste du ja saiatu zatela desente. Hurrengo bat arte, gero arte agur.